Eskutukoa hitzez marrazten Gazteonarteko indarkeria sexista dosierra aurkeztu dugu gaur, eta dosierra urrats bat gehiago da nahi udatiko nalantzen ari garen mikromantxismo edo indarkeria sexista sotilen hildoan. Orduan, dosier honekin apur bat ikustarazi nahi ditugu neska gazteok gure egunerokotasunean pairatzen ditugun indarkeria sotilak, batez ere, azken batean bazaltzen diguten arren indarkeria sexista, sexu erasoak edo tratu txarrak direla, askoz ere zabalagoak dira eta neska orok egunero pilo bat pairatzen ditugu. Orduan, dosier honek tresna bat izan nahi du guztiek identifikatzen laguntzeko, ahalduntzeko eta erantzuten laguntzeko mekanismo bat gehiago. Dosier honen eduki dagokionez, alde batetik kokapen orokor bat dago, indarkeria zer da, zeintzuk dira sotilak, zeintzuk dira agerikoak, zeri erantzuten diote indarkeria hauek edo sistema kapitalista eta heteropatriarkalaren baitan ze funtzio betetzen duten, ez? Bai, gero baita ere gazteongan zer eredu erreproduzitzen ditugun gure artean eta nondik edaten dugun, ez? Hitz egiten da ere bai, baitasun erromantikoaz eta bestetik ere gizarte kontsumista batean azkenan ere zelako harremana garatzen ditugun eta horrengan ere non oinarritzen garen hori dena erreproduzitzeko, ez? Eta horri azkenan eskintzen zaio denbora bat eta tarte bat ere bai, gu ere kontziente izateko eta ikusteko askotan identifikatzen ez ditugun jarrera asko horretan oinarritzen direla. Beste alde batetik eta bukatzeko hausnarketa bat egiten dugu harreman ereduen inguruan eta gaur egungo harreman ereduek zeri erantzuten dioten edo ze sistema reproduzitzeari erantzuten dioten eta beraz sistema hori aldatzeko harremanek daukaten balio iraultzailea kontuan hartzearen inguruan guk balio hori aitortu eta beraz harreman pribatu bezala ulertzen dugun guzti hori eremu politikoaren erdigunean kokatzearen garrantziaz, ez? Maitasuna gure agenda politikoan kokatzearen garrantziaz. Eta gero hemendik aurrera dosierra beraren lanketa legoke. Bai, eta horretarako baliabide bat eskaintzen dugu ernaitik, bai ernaien baitan eta bestelako neska gazteen eremuetan horri heltzeko eta dosierra berarekin horren lanketa bat egiteko, ez? Identifikazio hori eman eta gu geu pertsona bezala ahalduntze bidean beste pauso bat izan dadin, benetan sistema honi hortzak erakutsi eta pixkat eta horreko more horiekin bestelako eredu hori praktikan jartzeko.